justo kasualidades, uste du baietz, ezta? Erabaki dugu, eskualdeko pilota txapelketa handienari gonbita luzatzea. Aspaldiko kontua zen, Aitor, ezagutzen garelako aspalditik. Eta juerga giroan atera zen podcastera gonbidatzearen ideia, eta hemen zaude. Horrela, izan zen, bai. Juerga giroan hasi zen, eta juerga giroan konfirmatu zenuten, no? Aurreko. Bueno, hori da. Goizean, Eta bat da gero, bai. Bai. Ez, behar diren kontuak. Azkenean, gastatu behar ditugu bala batzuk direla gure lagunei galdetzea etorri aldiren podcastera. Eta gero ja pintutuko dugu nori deitu. Baina momentuz. Oso, ondo, 8. edizioa eskerparetakoa, de loko. Zelan asteburua, beti azten gara podcastarekin. 8. edizioa da, ezta? Hau da, bai, 8. edizioa, baina ez da, daramatzagu 9 urte. Osea, lehen urte izan zen... Claro, egon zen COVID-en urte bat ez genuena egin txapelketa. Bueno. Orduan, berez hasi zen 2017an, baina hau da 8. edizioa. Atxula urmaila zigo zen urtea. Ez que justo entzun dut elkarrizketa bakarra, eta elkarrizketan aipatzen da hori. Nola, esen juerrarik bota atxularroko astentxo batean, COVID garaia zelako eta denek harrapatu zutelako COVID-a. Halako zerbait, kontatzen zuen. Ostia, pues izan daiteke. Izan daiteke. Beti azten dugu podcasta galdetzen zelan asteburua, Jorrito. Joder, itzela. Bueno, asteburua, barikuan. Astea izan, bai. Bariburu luzea. Asteburu luzea izan da, bai. Baina hasi ginen egunez eta gauet bukatu genuen, no? Horrengo eguneko gau amitu genuen. Claro. Korrika, azteko. Korrika pasa dela eskualdetik. Zuek ere kilometro hartu duzu, Bai. Pues, bueno, barikuko gauean, egueneko gauean pasa zen, eguenetik barikura, eta guere kilometro hartu genuen, bai noski, Orozkoko sarren hartu genuen kilometroa, justo. Fijo zela gallitoren bat egin zuela kilometrada jarto bat Orozkokoa. Orozkotik, ni badakit bat hasi zela edo bik hasi zirela Amurriotik, eta Orozko mukatu zutela, baina beste batzuk ezagutzen ditu, Orozkotarrak ez direnak hasi ziratzinegatik eta laudin bukatu zutela ere, maratoia. Genukan esklusiba firmatuta, zuen derechos de imagenak gureak dira. Bidali ziguten guri bideoa Bilalek eta Enekok. Bai. Esan ez, bai. Kalentatu ziren. Bai. Zagit egin zituzten 72 lekuko hartze, baina kilometrotan hori izango zirela 36 kilometro, aztakeri bat. 42. Ni 43 ikusi ditut, 43 kilometro egin zutela ikusi ditut. Bai, igual esan dut zaterren. Ezaket Bilalen Strava horren txaten, Bai, eske nik ikusi dulako Straban be, bai. Claro. Zela egin zutena, bai. Uste dut, ingurukoak ikusi dugula, baina badagoela momentu bat, bideo horretan, zetutela, hemen gaude 26. korrikan, zumbao. Osea, begiratu ze korrikaren edizio den, 24. da, no te cuesta nada. En fin. Eta hori, gero Doluen barikoa. Hori, join. Kontatu behar dugu, eskerparetak hartu zuela kilometro bat, edo zenbat kilometro. Ostra, hori da, hartu genuen kilometro bakarra, baina gero kontatu diate, nik korrikan ninguela, korrika egiten, gero kontatu zidaten, igual egon zela, horrotuluan, eskerparetako taldeko izena, igual 6 kilometrotan edo Orozko osoan zehar. Esan beharra dago, eskerparetak bakarrik hartu zuela kilometro bakarra. Ikusi dezakezue, aiaraldeko zuzenekoan, diferidoan ikusi dezakezue, Eskerpareta Perurena familiaren kilometroa hartzen. Hortik hasi ginen gu, bai, hortik hasi ginen. Perurena familia hartu zuen lehenengo kilometroa, gero du goratzen ondo, baina uste dut etxe bilduk, ere hartu zuela beste kilometroa, Pelaurrek, eta gero ja Orozkoko 4. kilometroan eskerparetak hartu zuen Orozkoko sarrenan. Eta hortik Laudior arte. Esango nuke gainera kendu zutela rotulua, zuzenekoan, zuen movida eta gero. Osea, zuen ostean ez zela egon rotulorik. Bai. Ez nuen ikusi. Osea, ni korrikan enbilen. Gero esan zidaten etxera llegatzerakoan egon zela eskerpareta hor, igual 6 kilometro edo. Hainbeste diruz daukagu hori donitxeko hainbeste kilometro. Eta gero gu egon gien itxu, ze karo, gu komentatzen kilometroak eta guztik, ez genuzkan rotuluak. Bueno, geuten itxudea de por sí. Itxu. Osea, ya saltu ginen. Imaginatu ya laugarren orduan, zuzenekoaren laugarren orduan ja desbariatzen a muerte. Bai, egon ginen zuzena ikusten pixka bat, eta ja korrikaia Orozkotik zetorrenean delidatzen zeundeten, Horretarak. Gaur egonean bankuan, eta nire gestoreak esan dit en plan konzela ikusten. Ostra. Horrible. Bueno, denetarik esan zen duten, baina, bueno,
Ondo pasatu genuen. Gero, claro, ni urrengo gunean nengoen, sentsazio txarrarekin esatet, fijo, astakariaren bat bota duala, fijo. Hemen ikusi honen zuzeneko eta bastante de señoritos, Ni ez dut ikusi. Ni ez dut ikusi nahi. Egin nuen komentario bakarra, Xabi Egiak retuiteatu zuena, izan zela reposteatu, nik aldetzen hauei, zer maite duzue amurriotaz? Eta errepentzen dut, niri asko gusten zait amurriotaz, amurriko diru publikoa. Monitore egon nahi zurte azketan zehar, eta eskerrik asko amurriko diruari. Ostra. Amurria safe. Bueno, Bai. da. Ostra, txistona da. Na, ondo egin zenuten, esan behar dizuet ondo egin zenutela, Eskerrik eta... Ondo egon zen, aialaldeko giroari... Guapa Ondo egon zen, bai. Toman genula bastante kaioa. Gero eskualdea, gusten da kanpotik eskualdea, imitiko, bueno, bai, eskinan daudenak, mugan daudenak. Batzuk bizkaitarrak dira, beste batzuk arabarrak, de repente hor, Osa, pillo bat peña, goizeko lauretan... Dira ordu asko, hor egon behar zaudetenak, Osa, asko. Ostra, gero urrengo gunean. Gero urrengo gunean dolumin barikoa, bai. Genuen kaiorik eman. Doluminak bai, Ostra, doluminak, bai. Ansia anziatika. Bueno, egin zenuen como pizkat holan. Amagito bat. Bai. Izan zen papa pasatzen den bezala. Gatza botatzen duzu moduan. Aitorrekin egon nintzen, baina zurekin ez. Claro, berandu, lo gutxi egin nuen, ordu bat lo egin nuen, eta gero muerte. Osea, zutik nengoen, ezin nintzen eseri. Hor filmatu genuen elkarrizketa ez. Bai, claro. Hori da. Ikusi nuen Aitor, eta zer, elkarrizketa astelenean edo, bai. Osea, hau da, hasi zen aitzulon, eta amaitu zen dolumin barikoa. Hori da, hasi zen aitzulon goizeko bostetan, esan beharra dago, duela hilabete bat edo pare bat hilabete. Hori da. Eta... Gure etorkizuneko gonbidatu bat. Bueno, aitzulon ere itxi dira, Bilalekin ere hitz egin nuen ni, Bilal zegoen segurata moduan, ni hurbildu nintzen saltzerako hau, eta esan nion, eta no seke, eta esan dira, bai, nahi duzuenean, noa, tal, bai. Osa, aitzulon, zen dira, tratu nagutienak, Eskualdeko tabernen kanpoan, bereziki laudioko juerga giroan dagoen mintzodromoa, eta bintzen da, azten dela euskera hitz egiten goizeko lauretan. Joder. Dugu aekako pegata bat hemen, tal. Ederra, bai. Hori aitzulen hasi zen, eta ia aitzulen bukatu zen. Hemen gaude. Gero goaz aitzulora, Gero goaz aitzulora, baitzera. Igual agian gure. Tratu egiten. Bueno, eskerpareta. Gero joan zine, igandean egon zineten korrikako amaiera jaian? Jaitze zineten? Ni YouTubetek ikusi nuen. YouTubetek ikusi nuen. Bai. Eta gutxi. Bai, ikusi nuen amaiera. Eta, bueno, mezuaren irakurketa eta hori ere ikusi nuen tal, eta oso polita. Bilbo... Beteta. Baina, Bilbon egon zen korrika, goizeko zazpiretatik edo. Hombre, bueltaka eta bueltaka. Bai. Ez que Bilbo ez da Orozko bezala, du. Orozko 8 kilometro besterik ez dauzka. Bilbo egon alda hor, zilo bat jende. Ni hori bat nuen zalantza. Adibidez, Orozkoan, hartzen dira como kilometro guztiak, eta ni nahi badut beste kilometro bat erosi, partekatzen dut. Sartu dezakezu. Bai. Utxik dauden guztiak hartu ditzakezu. Claro, baina ez baldin badaude utxik. Ez da bat Castillo. Guk ezkatu genuen kilometroaren eskakizuna, bueno, erosteko, eta esan ziguten laugarrena geundena hor zerrendan, aukeratzeko ze kilometro nahi genuen. Eta aukeratu zenuten. Aukeratu zenuten. Aukeratu genuen Orozkoko zerrerako kilometroa, bai. Laugarrena izan da zerrendan. Ez dakit zein izan zen zerrenda, baina hori eskerparetako beste kide batek eraman zuen. Niri bakarrik esan zidan hori, laugarrenak geundela zerrendan, eta aukeratuko genuela. Eta justu aukeratu zuen Orozkoko zerrerako kilometroa, eta joder, ospozik. Hartu genuen kilometroa, eta gero Orozko osoa gure atzetik. Etxango nuen kontu bat, direla korrikaren inguruan, irudi batzuk, de repente, zaudela Karkastillo, Zarra Kastelun, eta de repente jartzen du rotuluan, Ondarruko lagunak, doa Amaika Telebista elkarrizketa bat egitera beraiei, eta esaten die, bueno, zuek, zuen broma taldea, ezabete, bertako biztanleak edo langileak, ez, gu gara Ondarruko 3 lagun, etorri gara ona, eta hartu dugu kilometroa, Irunen artean. Ostra. De bote. Ostra. De bote, de juerga. Ostra. Guapísimo. Ostra, Pentsatu beharko dugu, urrengo bat.
Basterretxiako kilometroa. Basteritxiko kilometroa egin barko duzu, Hogeita bai. bosgarren korrikan. Arrotxapean. Trebinun. Ostra, arrotxapean, Ostra. Hemendik 1 kilometrora. Eskerpaleta, de lujo. Bazoazte, geroz eta maila handiagoarekin. Promo pizkat, oke? Ez dakiz ere egingo dugun urrengo urteetan, igual urrengo urtean zesta punta edo egingo dugu, edo padel, edo padel pistak egiten dituztenean Orozkon ere padel paleta egingo dugu, edo horrelako Paleta, tu, lokura. Bai, aurten gure ideia izan da esker paleta egitea. Badela, pues, bebai aurreko txapelketetan egiten nuena zen eskuzko txapelketa, eta aurten sartu dugu eskerpaletako txapelketa badela gomazko pala txapelketa bat bai. Zegoen. Eta egin duguna bada hemen Orozkon jolasten dute pilo bat neskek gomazko palara eta beltzko palara. Eta pues aurreko urteko txapelketa bukatu ostean, pues gure eskerparatuako kideen artean badaudenez holgetanen jolasten duten neske askok, pentsatu genuen horrelako ideia nola sortu zen pentsatzea, eta egin genuen inkesta bat Instagram bidez, eta ea zelan ikusten zuen jendeak, eta oso animatua egon zen, eta pues animatu egin gara urten ere horrelako txapelketa bat egitera. Mitoa dena. Berez, izen emateak horren dela 2 hilabete amaitu ziren, no? Orduan, Bai. esan daiteke ja, torneoa dagoela itxita, jende guztia daukazuela sartuta. Torneoa dago itxita, bai eskuzkoa eta bai palaskoa, eta hasten da, pues, apilak amarrean, urrengo ostiralean, bai. Tal cual, orduan, Hasten da. esklusibazo. Esklusibazo. Beti hasten da apillerak hasieran, baina justo aurten badagoen ez da santua justo apilaren lehengo astean, hasiko da bigarren astean, eta listo, aurten izango ditugu partidu asko. Bi txapelketarekin zelan egingo duzu? Egingo duzu igual egun berdinean bata pala eta bestea eskuzkoa? Pues pentsatu dugu eta segurazki pues bakarrik daude partiduak ostiraletan, larunbatetan eta domeketan. Hori talde fasean. Eta gero hortik aurrera kanporazko fasean bakarrik larunbatetan eta barikuetan egoten dira partiduak. Orduan, talde fasean jolastu behar dutenez partidu pilo bat, talde asko, eta aurten bi txapelketa izanez, gainera eskuzko txapelketan izaten dugu A maila eta B maila bai. Igual egun batzuetan egongo dira 3 partidu edo 4. Eta frontoia, pues, okupatuta egongo da, holgetaneko ondoko txosna zuek jartzen duzue baita, no? Bai. Gu jartzen dugu baita. Hau dena negozioa. Negozioa, parte hartzearen jarrietan. Jokatzu zue, Zubiaurko frontoian. Zubiarko plazako frontoia, jolasten da txapelketa. Irekita dagoena, eta proposatzen da urrengo urtetatik aurrera itzita egongo dena. Hombre, udaletzeak planteatu du ideia bat izteko, egon zen bozkaketa bat Orozkon, ea nola nahi zuten itzi eta paseuden bi aukera, bai urrezkoa edo bai, ez dakit nola zen beste euskera, baina zen kristalesko zera tal, eta atera zen egurrezkoa. Eta pentsatzen da urrengo urtetik aurrera itzita egongo dela. Itxita, baina ez biltzarekin, ez da? Ez, itxita, baina euria sartzen dela. Aprobetxatuko duzu labrit bat egiteko, derrepente. Ostra, edarra izango litzateke hori, labrita egotea. Bai, pues, hilo bat partida. Orozkon diru dago. Izta dena, grada batzuk, goitik betik. Bai, artekaria jarri. Claro, artekaria jarri, beste taberna bat. Hazen duten atzuek Orozkon, Jarga botatzeko beste... Beste itzakia bat. Beste itzaki bat, Joder. Bai, gu gutxirekin konprobatzen gara, pues imaginatu horrelako horik izatekotan. Claro. Horregatik ezagutzen gara baita. Bai. Egia esan bai. Ze martxa dago Orozkon. Ostra, zuek Orozkon egon zarete, claro. Urtero. Lagunak dituzu Orozkon, lagunak gara, gure artean, kintoak gara, eta nire lagunen artean, zuk ere lagunak dituzu, claro. Bai. Ikaskideak izandakoak. Ikaskideak, noski. Gantzabal, haberek hartzen dugu Gantzabal egunen baten, orain lesionatuta dagoela. Bai, ostera. Operatu berri dute, ez da? Operatu berri dute, bai, Gantzabal, bai. Nola datorkion operazio hori, baina kontatu zigunez, egon behar da orain pare bat hilabete edo 3
bizikleta hartu barik, tal, eta... Pues, Egongo da, vamos, bai. urduri, Joa paretetatik, de repente. Urduri dago, baina, bueno, hemendik... Bai, bai, Pixka bai, bat, munduko animo bezarkarik gazabal. handiena. Bai. Usua behaltzen diogu. Lanzabali eta errekuperazio. Gero pribatuan bazilatuko dugu, baina orain aurrean gaudela, zango dizu, munduko bezarkarik handiena. Bai. Dugula. Hori, Ondo. Eta entzun dut, hori, elkarrizketa bat Bizkai Irratikoa, Iriondo kasaltzen duzuela pixkat nondik norakoak, ni pixkat prestatzeko, segia zen eskerparetako finalen batetara urbildu naiz, baina ez naiz oso jarraitzaia izan, gehien bat pilota zalea naizelako hainbeste. Ahotsa daukat, esatari ahotsa daukat, baina ez daukat jakituriarik, zaket punpalasterrean itola hostia, baina no me vale para nada. bai. Eta aipatzen zuen Iriondok nola aurreko orain dela 2 urte hasi zeina jendea hurbiltzen beste herrietatik. Zabaldu zen dutela betoa, Orozkoko bikotetan soilik Orozkoko bat egon bazela, edo behintzat Orozkoko bat egon bazela, eta hauten baduzazue kanpoko jokalariak, eta... Bueno, lehenengo 3 edizioak izan ziren behintzat, bueno, gutxienez, bikoteren jokalari bat, Bai. Orozkotarra izan behar zela. Eta gero laugarren edizioan zabaldu zen, izan alzela, pues, edozein herritakoa, edo nola. Hori bai, jarraitzen da, arau hori jarraitzen, federatu bat eta ez federatu bat izan behar dela gutxienez, ez federatu bat bikoteen artean. Ze ideia hasi zen, ze lehen Orozkon egiten zen veteranoen txapelketa goxua, tal, eta hori errekuperatu nahi zen, eta guztiek parte hartzeko eta horrela, arau hori jarri zen federatu eta ez federatu bat jolasteko haien artean, eta hori jarraitzen da egiten, eta ondo. Eta hori, laugarren edizioan 2021 uste dut, 22an, zabaldu zen, eta 24 bikotera itzi genuen partaidetza, eta bete zen. Eta hurrengo ediziotan egin genuen 32ra, eta bete zen bebai. Eta, pues, polita da ikustea, ez bakarrik aldeko herrietatik etortzen diren, baizik eta Arratiatik edo Gipuzkoatik, etortzen dira bikoteak jolastera. Eta ez bakarrik ikustea bikote horiek, baizik eta bikote horiek jolasten dutenean frontoian, beste herrietako lagunak edo horrela ikustea eta tortzera Orozkora haiek ikustera, pues, hori polita da herriaren zate bai. Eman diozue Orozkori extra bat, eta ez solik zuen torneoari, baizik eta orain dela txapelketa bat, non pilota amaterra, edo amaterra, deitzearren. Amaterra. Ematen zaio norlako plaza bat jokatzeko ambientearekin eta zaleekin baita. Gero kirol askotan gertatzen da. Edo profesionala zara, eta hor daukazu publikoa, edo ja ez baldin bazara profesionala, pilotan den bezala, ez dago hainbeste publikoko txapelketarik, eta ematen diozu hori herriari, baita, ezta? Bai, eta, bueno, gu pentsatzen dugu herria posik dagoela txapelketarekin, ze beti, pues, hasten denean eskerperetako txapelketa, pues, hombre, pues, herriak notatzen du, eta jendea ateratzen da frontoia, animatzen da partiduak ikustera, ez bakarrik. Lan bat da, tio. Hombre, bai, lan bat da, barikoetan, pues, aspiretan tabernara joan, eta potea egin beharrean bakarrik, pues, potea egiten dute, baita ere, baina joaten dira potearekin, frontoia ikustera, pues, dagoen partidua, eta noiz behinka jokatzen badu, lehengusinen bat, aneiren bat, zerrozko, partidu guztietan. Claro. Pues, ikusten duzu, hori jolasten, eta guk ikusten dugu herria posik, eta, guk egiten dugu ahal-duguna, edo gure kabuz egin ahal-dugun guztia, eta normalean, entzuten dugun hitzan guri esaten digutena, pues, zoriontzekoa da gure lana eta horrelakoak, ordean oso hitzonak dute txapelketarengan, eta guregatik bada jarraituko dugu egiten, eta Noski. Bihar dagoen artean, esplotatzen ez zareten artean. Ez, gainera kideen artean, eskerparatoko kideen artean, gehien bat lagunak gara. Ez bakarrik kideen, baizik eta lagunak. Orduan, eta urteak pasa ala, joan dira sartzen ere kide asko, eta horrela. Eskerpereta hasi ziren, ni ez nintzen hasi eskerperetako lehenengo edizioan. 2017an zen, oso gaztea nintzen. 16 urte, 17. Eta hasi ziren egiten, Orozko gazteek, bebai,
gazte asanbladarekin batera, hori kontatu didate eta. Eta, denbora pasa dela, joan Garazartzen parte hartu nahi genuen Claro. lagunok eta horrela, eta orain 19-20 bat gara, izango gara. Delako kontuetan, nik uste dut oso garrantzitsua dela, sartzea jende berria baina nahi duelako. Osea, ez geratzea horrelako tarteko momentuan, Hori da. arduraduna nekatzen den, erretzen den, eta herriak eskatzen duen, baina ez dago relevorik eta ez dago relevo naturalik. Zuen kasuan eman da, eta baukazue gero etorkizuna baita, gazteagoak daudelako. Gure kasuan beti orain arte egon diren kideak beti daude prest laguntzeko, ideiak emoteko, eta berei ere gustatzen zaie txapelketa tal. Eta orain arte egon direna, ederto. Eta orain hemendik aurrera sartuko direnak ere, Seguro baietz. Lan asko da, edo... Bueno, berez gu gara asoziazio legal bat. Orduan, Ez da ilegala, ez da ilegala. Orduan, bete behar den paperak eta hori, da kristona, burokrazia asko, ez da? burokrazia asko, eta, bueno, hori lehenengo urtean, kostatu zitzaigun, baina urteak pasala, dira paper berdinak betetzea. Kopiar pegar. Eta horrelakoa, gu beti saiatu gara egiten legala. Eta, klaro, hori sortu zen laugarren edizioan, legaltasuna hori asoziazio moduan, udaletzeak ere baimentzen dugu eta eskatzen diogu laguntzak eta behar ditugun gastuak ordaintzeko, bai kamisetak, bai pelotak, bai horrelako gastuak ordaintzeko, ez? Eta hori egin behar genuela pentsatu genuen, laugarren edizioan, horrela sortu zen. Baina aurretik ateratzen genuen dirua, horrelako zozketak egiten, txosnan, eta herriko komertzioetatik ematen ziguten diru laguntzaren inguruan hori esen gure laguntza. Horrelako pilotak, kamisetak eta horrelako neziditateak eukitzeko. Ez que alako autonomaitan horrela lortzen da, herria galatzea zerbaitek, ez da? Egon barzara herrian, gero herriak ere emateko. Eta herriari eman diozuna da, kirola, eta orain gainera ematen izatete, erakusle bat, ezoilik pilota amaterrarentzako baizik, eta pala... Beti izan dugun laguntza herritik, izan da ezin hobea. Beraiek, herriak badaki horrelakorekin, ambientea badagoela Orozkon edo hori pentsatzen dugu guk pintzat. Eta beraiengan jartzen duten laguntza da zinbestekoa eta beti lagundu digute eta eskertzekoa haiengan. Ez bakarrik herritik, bai beste komertzioetatik hemen badago Laudion ere enkartzene, gaztaka pastelak ematen diguten pastelako zeusketa egiteko, denak lagunak. Bai, Lusuri, Serrano badabil gurekin lehenengo ediziotik. Bai, lehenengo ediziotik badago beti eman digun laguntza gaztak emonez, sosketetarako izan da paregabea betidanik eta eskertzekoa izan da, eskerparetaren partetik, horregatik kamisetan beti hemen Lusuri jartzen dugu, lehenengotik egon da gurekin. Zein da saria? Saria, ez dago... Bai, bueno, txapela eta... Eta herriko gorea. Herriko gorea, eta baina ez nahi... Hasieratik ez dugu nahi jarri dirurik. Irabazlearentzako egin nahi genuelako txapelketa herrikoi bat. Bai. Herrikoi bat. Orduan, dirua jartzen baduzu, pentsatzen genuen etorriko zirela... interesagatik etorriko direla bikoteak, tal... Eta, bueno, gure erabakia izan da dirurik ez jartzea, igual etorkizun batean jarriko dugu dirua, ez dakigu zer egingo dugun etorkizun batean. 30 balea donde segundo. Claro. Orduan, horrela ginen eta horrela jarraituko dugu. Eta, bai, irabazlearentzako badago gorea, txapela,
eta Eskultura bat trofeoa. herriko plazan. Eskultura bat, Orozkoko herriko plazan, ostra, ondo gongo litzateke, bai. Claro, finantzak eta horren barruan, saratzen duzu ere bai takoak egiteko material guztia eta hori, edo hori bakoitza... Ez, hori ez. Normalean pelotari bakoitzak erosten du bere movida, ezta? Hori pelotari bakoitzak erosten du, ze hori da pertsonala. Ze batzuek ez Claro. dut erabiltzen takorik. Ja. Batzuek ez dut erabiltzen takorik, eta beste batzuek bai erabiltzen dute kristuntako bat, edo beste batzuek bakarrik jasten dute espadarapoa. Baina ze pelotarekin jolasten da? Gozuaz, Gozuaz? Vale. bigunaz. Eta hori pertsonali bakoitza pertsonala da, pentsatzen du pertsonala dela, eta bakoitzak ekartzen du nahi duena. Batzuk ere jolastu dute guantekin. Bai, jolastu. Osatako eskularru hauek Eskularruekin. modernoa. Manejatzen, tio, pilota mundua. Horiek atera ziren, edo uste dut modan hasi ziren jartzen, ni jolasten nuenean. Ni jolastu nuen eskupilota. Bai, bakoitzak ekartzen du nahi duena. Zu ere bizara pilota mundu? Ez. Nik nik futbolean jolastu dut. Ja, esko, pentsatu dut. Beti da nik futbolean jolastu dut. Baina, bueno, sartu nintzen hemen nire lagunekin, nire lagunek ere jolastu dute pilotan, pues... Jokatuta irabazi, no? Batek irabazi, no? Bai. Egon zen aurreko finalean. Baina pare bat aditan irabazi du. Bai. Pare bat aditan galdu, Aingeruk ere pare bat aditan irabazi du. Eta ez dakit gehiagorik irabazi duen, bai. Bueno, Lejak irabazi zuen pasan urtean, edo duela 2 urte irabazi zuen betzapelketa. Eta duela urteak irabazi zuen, bigarren edizioan irabazi zuen eskerpareta, zegoela maila bat, eta irabazi zuen berak uste dut. Lejak irabazi zuela, bai. Horrendi mantentzen da, Orozkoko jendeak jarraitzen du irabazten herriko txapelketan. Ostra, orain datorren nivelarekin zaila dago irabaztea, baina bueno, pasadan urtean egon zen Barbara ere finalean, mailako finalean, tal, eta... Barbara terreno bat, beti komentatzen dugu. Makina. Edo zen gauzatan dagoena mitiko, zaude, herriko cross batean, Barbara lehengoa. Mendikoak lasterketa batean, Barbara lehengoa. Ugarteko futbol txapelketa. Barbara jugando ahí de puta madre. Jo, bainat, gelitu pixkat. Hemen Laudioko mendiko lasterketa gauez egiten zenan, geratu zen bigarren geratu zen bebai. Da makina bat. Da makina bat, joder. Baina jabal, Ni helduan aizenean bainaten modura izan nahi dut. Zein da bainato bea? Bainat normala edo bainat metxekin Australiatik buelta? Ostra, ez dakit, baina gogor etorri da Australiatik, Beti izan da irabazle purua, baina Australiatik etorri denean badabil topera. Hasi zen futbolean jolasten ere bai, eta txula horrek igoera lortu zuen. Bai, ez da? Bai. Jolastu zuen bakarrik urte batez, igoera lortu zuen eta utzi zuen. Listo. Bere lan egin dago. Ez da biziosoa. Heldu naiz, nire lan egin dut, eta etxera. Eta jazta, eta etxera. Aurrek urtean justek irabazi zuen, gonbiatuta zegoela etortzera. Galdu da. Galdu da bidetik. Ez dakik gunon dago just. Lotxatu da, de repente. Zaldiekin noa. Besarka da justeri hemenik, Bai, besarka da. Gure herriko zaldia. Guk esan genuen, Basterritxitik eraman mardugu gure zaldi irabazla, izango juste berriro. Ez etortzagatik. Esan zidan atzo eta ekarriko zuela txapela eta bai trofeo nahi ikusteko tal, eta ez da turista beraren. Tartea daukau, igual etortzen da, marrenatzen duzu podcastaren amaieran. Que entre juste. Hemendik atzetik, Dena broma izan da. Justeren bikotea. Indika, Sancho. Bai, hori... Da galdaka horra, baina... Ni pentsatu bere bikote romantikoen. Ez. Bere bikote... Zapelketan jolasten duen... Bai. Bikotea. Bai, indika... Zikoaren gauza pertsonaletan. Ez dut ezagutzen zure bikotea, ito, tal. Horretik nire nuengo harrituta, Bai, indika ez da Orozkorra, da galdaka horra, baina Orozkon lagunak egin ditu tal, eta gurekin oso ondo eramaten da tal. Eta hasi zen 2022an, zabaldu zenean txapelketa. Eta 2022an irabazi zuen B maila. Gero hurrengo urtean Zeberintasun dago A eta B mailan. A mailakoak, bueno, federatuta egon behar dira. Ez. Beti gutxienez egon behar da ez federatu bat. Baina B mailak dira, B maila
maila basuagoa dutenak amaiakoarekin konparatuz. Baina bakoitza puntatzen da, nahi duen... Normalean Vale. bakoitzak eskatzen du B mailan jolastea edo A mailan jolastea. Vale. Eta dudarik badago, jartzen ditugu, eskerparatoko kideok A mailan edo B mailan. Aitor Aiesti Egiten zen zaio... maradona bat. Aitara Josta dago A mailan. Hombre. Urtean B mailako finalean egon zelako, ezta? Hori da. Claro. Zurrita de oro, Zurtita de oro, Eta Aitor Jostak irabazi du eskerparatako B maila. Bai, bai. Duela pare bat urte irabazi zuen. Aurreko urtean finalean egon zen, torre deskurte nuen. Claro, ja, pertsona bat dagoenean 3 urtez, B mailako finaletara iristen, a ver, Aitor, zube, tio, oza. Bai. Ostra, nivela igo da, eta Aitorren nivela ere igo da. Ja, ziur B maila ere dela kriston txapelketa. Bai. Eta dela gehien bat, zuk erabakitze duzulako, amaian ez duzulako gona, baina ziur eman dezaketela kriston Osea, gara. B maila ez da maila txarra dutenak. Da, maila A mailako maila basuagoa dutenak. Claro, Hori ez duzan nahi maila txarra dutenik. Osea, B mailan ere egoten da kriston maila. Osea, bai. Eta aurten maila nik kontsideratzen dut maila oso altue dagoela B mailan. Osea, niretzat aurten da A maila da Superliga eta B maila da A maila. Osea, maila beti deitu izan ditugu A maila eta B maila. Europa League, ezta? Champions League eta Europa League, Claro. osea, Nik aipatu nahi dut, ikusi zenuten atzoko finala? bai. Oso gutxi. Egon zela como jokaldi bat, altuna jarri zela lasoren erdian, Bai. eta bota diola como begiratxo bat, ez dakit bai. zer, tal. Bai. Laso, Lion agertu zen agau baten. Bai. Bai, nik ikusi nuen Lason Lion. Bai. Ni egon nintzen berarekin hitz egiten. Bai. Eta egin nintzen, bere lagunaren laguna, osea, zen gure rugbyko lagun baten kuadria. Ze kuadriako bi. Justo rekuaten partida bat elkarrekin, bikotea, eta etorri ziren zoriontzera laguna, bere urtetetza zelako. Eta hasi nintzen egiten Asier Agirreren laguna. Asier Agirre, pilotari profesionala izan dako. Bai. Eta, bueno, gehien bat, esaten ditulako, nork nahi du trago bat, gazitu zuen Agirre beti. Nik. Eta lagunak tal, ezagunak ja, eta hurrengo astelena noa nire lankidaren gana, nire lankide mina, eta esaten dio, ez du sinistuko norekin egon naizen, egon naiz Lasorekin, eta bere lagun Agirrerekin, Lion. Dice, ¿qué? Gonzalera, Agirrerekin. Digo, pensaba que me ibas a decir de Laso. Agirrerekin. Agirre da, nire Iruñako lagun mina. Eta bilatzen dio Arraski bat, dice, esti, con ese pavo estoy de fiesta. Euskal Herria txikia den. Itzela, pues nik ikusi nuen Laso, egun horretan Lion, zer egun zen, igual, audioko jaiak edo doluzun bariko bat, edo inauteriak, edo... Bai. Eta, justo, ez dena etorri ona, esan nion, bera ez egoen Lion, justo un momentu horretan. Esan nion, atxegoen zen Laso Lion, bera da Laso salea. Bera da oso Laso salea. Gainera atxo ikusi geuren final elkarrekin, Ororoskon, tabernan, eta ekarri zuen Lasoren kamiseta. Osea, da oso Laso salea, eta ez zuen sinisten benetan. Izaten guapísima. Osea, ni nengoen nengoela erretzen Lio kanpoan, eta de repente pasatzen dira bi, albotik, no puede ser. Dago tipo bat, dirudiela Laso, que flipa, no sé qué. Jarri zuten partida a Lion, pantalla handian. Bai? Bai? Zer no, nustia. Finala da. Sports Bar. Hombre, finala da ikusi behar da hori. Claro. Ostra, zelako finala bota zuen Josebak. Galdu, baina, bueno, pena bat. Ostra, eske irabazten badute bi aurrelarik final hori. Horrelako jokorekin itzele zengo litzateke, baina, atzelari bat eta aurrelari batek jolasten dutena, eta horrelako nivelak duten aurrelaria eta atzelaria jolasten dutenean, oso zaila da. Baina duten meritua altunatek eta bai Josebak noski, eskurdiak, da itzela. Claro, bai. Beti komentatu da eskurdia, naiz eta aurrelari esan, dauka atzelari gorputza. Ostra, kriston gorputza dauka, bai. Un bigardo espetago. Nik ikusi nuen behin San Ferminetan, hori Iruñan. Bizkarra ikusi zenuen fondotik, no? Bizkarra, no. Zegoen nire alboan, eta ni flipatuta nengoen. Mitiko bigardo bi metroko pertsona bat. Honek, jotzen badit hostia bat pilotari jotzen dion moduan niri. Usten naun, hor. Nire jutzen hau justeketara usten nago. Juste behai.
Justek ez. Orain, ea zer nola defendatzen duen txapelketa aurten. Txe, Ikusiko horrela dugu. da, Ikusiko dugu. Ikusiko du. ja, igo zaretela 8. edizioa, lehenengo paletakoa, transmisio bat. Ostra, badakizu Astebururo. zer egongo litzateke oso ondo? Egin zenutena korrikarekin, erretransmisio hori, baina finalean erretransmititu. Itze eta Josan Tolosa, Hori da. Baina kalba faltsuekin eta... Hori egongo Rollo Guatzema. litzateke, Zuela, pelota zaleo. prestatzen dizuego hor mai bat. Niri prestatu behar diazu liburua, ulertzeko pilotan zera doan, tio. Hori egoten zara uda osoan zehar, ze, claro, finalak dira San Antolinetan. Bai. Orozkoko San Antolineak dira irailean. Eta normalean finala izaten da larun batean. No, normalean ez, beti izaten da larun Bai, bai, batean, bai. ze, bueno, normalean jendeak lan egiten du astean zehar. Ostiralean juarga dago, baita. Bai. Eta gainera itzela. Da, berak atzeguna Igual Orozkon ostiralean, Bai. Orozkoko egunik potentena. Orozkotarren bat jolasten badau finala, larun batean, pues igual pentsatu behar da ordezkoren bat bilatzea edo jaten bilatzea hemendik aurrera. Minimo behar duzu ordezko bat, no? Tal, bikoteko egon behar da ordezko bat. Ordezko bat usten dugu jolasteko. Ze duela edizio asko egon altzinen edo sonelako ordezko buru, eta etorten ziren, igual bikoteren baten, beti bikote ezberdin bat. Eta orduan, karo, pues, depende partiduaren arabera konbenitzaizu ordezko un bat ekartzea, tal, orain usten dugu bakarrik ordezko bat, eta Fitxak eta fantasi, Orozkoko eskerpaetako fantasia. Pues ekarri du nire lenguzua. Claro. Klausulazo, Línea de klausulazo. De repente agertzen da Larrazabal hor frontoian, aurrelari moduan. Tu, baina murrikoa da, me da igual. Ostra. Bai. Usten dugu bakarrik ordezko bat izatea. Bikotea, titularra, eta ordezkoa. Etorri alda. Zuek eukingo zenuten, Zabal eta Eskutza egongo ziren eskerpaleta, no? Edizioaren batean ez zituten... Ez. Ez du jokatu. Ez. Bueno, ondira hor, orain igo dira orain dela beste... Bueno, edizioetako baten... Larrazabal badaramatza igual posturte, profesionaletan... Eta Eskutzak pare bat urte... Dira, ia gaztitxuagoa direla. Bai. Gu baino gazteago. 18 urte daukazu eta eskualde dago pilota txapelketa bat, horregatik esaten nuen, triple. Larrazabal egon da txapela jartzen eta trofeoak emoten. Bueno. Hori egon da, eta noizbait frontoian ikusi dut hor eserita partiduak ikusten. Baina berez jokatzen ez da egon. Baina ez da egon, ez duelako nahi, edo ezin duelako. Ze eske, profesionala denez, tal. Bueno, ez du nahi, ze profesionala da, eta pilota partidu pilo bat dauzka, eta gainera entrenamendu asko, eta gainera ezin du, ze enpresa baterako jolazten du, eta enpresak ez dio esango edozein txapelkatara apuntatu galdera. Arguinanok erosi duela... Ez dakit nola izan den hori gutxi gora bera, baina bai, ikusi dut orain izango dela dena baiko. Eta bai, baina orain zabalduko dituztela beste enpresa batzuk sartzeko, ez da, halako zerbait planteatu zuten. Enpresa bakarra egotea, normalean egoten dira bi. Ez dakit nola planteako duten, baina orain baiko da. Arguinanok egiten sukaldaritza programa bat. Fontoi horrean, Ostra. Astelenan. En fin, monopolio. Galdetu dizugu eta gonzala punto kontatzeko eta esan dizugu, Almagu ya 40 minutu, izten dugu honekin eta listo. Eta opariekin. Bai, ze opariak ekarri dutut. Baina hori, esan dizugula aipatzeko kontu bitxikeriaren bat seguro ongo dena, ze Orozkon baita asko bitxikeriak. Bitxikeriak, bai. Bitxikerien bat kontatzeko. Eskerparetakoa. Bai, badago bat. Pasadan urteko finalekin lotuta. Gu beti eskerparetako kideok badaukagu grabatzen ditugu partiduak eta YouTubeen ematen ditugu zuzenean eta badaukagu kamera bat. YouTube eta Instagramen ez? Hasi ginen Instagramen ematen zuzenean, baina gero erosi genuen kamera bat eta portatil bat eta orain egin genuen YouTubeko kontua eta ematen ditugu YouTubeen. Eta pasadan urteko finaletan, pues, gertatu zen, gu badaukagu hor
txoko txiki bat, hor frontoiaren goian lehen liburutegia zena, utzi digula udaletxeak erabiltzeko, partiduak grabatzeko eta hor gure gauzak usteko tal. Eta hor daukagu kamera. Eta bakogu Ikusten da, portatila, frontoien atzeko partetik. hori da, ikusten da Plano ona da, frontoian errebotetik. Plano ona da. Bueno, ez dago erreboterik. Bueno, bai. ez dago errebotea, baina bueno, Ez dago errebotea fantasia. izango balitzu bezalakoa bai. Eta pasaron urtea finalera llegatu ginen, finalak prestatzeko eta dena aurkiak jartzeko, pues, dena ez. Hor daukagu ere edariak, pilotarientzako tal. Eta llegatu ginen eta faltatzen zitzaigun objetiba. Kamaren objetiba. Eta lapurtu ziguten objetiba. Eta pues Eta ez dakizu orain orden. ez dakigu nori izan den. Eta, pues, finalak hasi baino ordu bete lehenago, ez dut geneukan objetiborik. Eta finalak hasi ziren, eta lehenengoko finaleko 3. tantuan hasi ginen zuzenean ematen, baina jendeak ez daki lapurtu zigutelako objetiboa, eta egin genuen grabatu. Claro. Eta jarri genuen hor mugikor bat grabatzeko, edo beste kamera bat, ez dakin, ez du goratzen orain, beste kamera bat utzi zigutela beste donor. Jon Txipak edo Bai, beti. ezta? Igual Jontxik utzi zigun kamera, bai. Igual Jontxik izan zen. Izango zen, Seguramente. Igual, Ez dualako ezagutzen beste norbait horoskokoa. bai, entzuten dena bueno, Jontxi mugikor egoten da gurekin ere Horregatik. argazkiak egiten ditu tal, eta Bai. horrelakoek. Igual zen Jontxi, bai. Eta, pues, hasi ginen berandu, zuzenean, ematen, baina horregatik. Eta aurreko urteko finaletan ere, gertatu zitzaiguna izan zen, pues, eguraldia dela eta denbora kaskarra egon zen Orozkon, ziklogenesis, terrible. Eta gainera, bazegoen frontoia urez beterik, osea, prestatu genuen guztia, eta finala hasi baina 5 minutu aurrerago, Dena guztita. hori izan zen espektakular. Bai. Eta eraman izan behar genituen, Guapa. Polikiroldegiko frontoia, pues, final guztiak. Hasi ginen ere berandu, baina izan zen horregatik, claro, noski. Eta, pues, zuzenean eman genituen hortik, baina, pues, igual, ordu erdi berandu, orduan, ez dakit zer datorkigun aurreko jaietako finaletan, baina igual dinosaurioren bat, abertuko da, segoian, edo horrelakorik. Urrengokoan lau finalista joango dira juergan, lehenago. Hori izan daiteke, baina hori dauka probabilitate oso altua, benetan. Baina ez daude txarto gongo. Denak bain badaude jodituta, Claro. berdinduta dago. Hori bai, Osa, inork ez dauka bantailarik. claro. Bai, gehiago ateratzen dena urtean zehar. Ah. Gehien entrenatzen duena. Baina horretarako Claro, ailegatu ondo behar da. dira Orozkota lau finalera, eta hori zaila da. Bueno, laudiokoak ere Bueno. berakatzegunean egoten. Bai. Eta gainera berakatzeguna aurten jauzi da barikoan. Orduan barikoa, egun potentea, laudioko jaiak bukatuta, tal, urrengoko jaia. Claro. Ostrai, hori izan daiteke Gogorra. oso gogorra. Entzun du zerbait, Zeba. San Antolinen inguruan. Zer? Etorriko mendela norbait. Ai, kontatu digute. Baina ez dakit legala den esatea edo ez. Bai, claro, zilduko gara. zalte- Ez dugu ez esango. Ni entzunda daukat, baina ez dakit seguru den. Nik ez da, karo, da oso lokoa. Ja. Oso lokoa da. Egotea adi, horoskoko Eso, kontuetara. jendea egotea adi, baina ni ez dakit, ni ez nago sartuta hor, baina entzun dut, eta Da oso horozko. Osa, baldin bada kontu bat da oso horozkokoa. bai, Sin más, kontzertu bat, kontzertu bat, oso ona. oso ona. Oso ona. Oso ona. Tipo, zamafua, bai. Tal. Pertsona jaitzela. Ostra. Ba, bueno, Diaz. Eskerrik asko. Placer bat, tio. Barkatu kortatzen. Joder, ba. Que luzatzen ari Egon gara. gara hain ondo, egon gara hitz Bai. egiten gelditu gabe, eta... egon gara Joder, luze. placer bat zuei eta eskerrik asko gonbidatzea, gaitik noski. Placer bat zuekin etortzea, eta baina pues, lagunak bazarete, Bai, eros eta... Hobeto. Ematen dizkizuet hemen ekarri ditu Venga. nopariak. Bai, Bai. egite ilusioa. Eh, Esan diozu eta bueno, eskit, es que- Badaukagu kamisetak eta egiten ditugun kamisetak oso politak dira. Orduan, ekarri dizkizuet. Qué zuei- Ah, bueno, es que claro. Es que claro, Es que nor bat, diseinatu ditu hauek. eta gorri bat, Nor diseinatu ditu hauek. Peka. claro, Pipo Kaiet. Pipo Kaietek diseinatzen Bueno, dizkigu lagunera bai. kamisetak, eta... Beste kintakide bat. Claro. Guapo. Diaz, eskerrik asko benetan, Osea, Eta ekarri dizkizuet bai gorria, bat gorria eta beste bat urdina, Seguro diferentziatzeko, nagusi, klaso. Igual urdina, Vale, venga, ba. Ba, ni gorriarekin gatu. Gorria da favoritoak eramaten duena. Ah, bueno, Edo txapeldunak eramaten duena. Gaurten Colorado. justek eramango duen kamiseta, gorria.
Mi esker. Gaztaka, hemen daukagu Gaztaka, gaztas de puta madre eta... Bueno, Lusuri Gaztaka aurrean, gehiago, kontatu pastelak. dugu, Gaztaka pastelak. Irrintzi jantzi den da, Laudion kokatua, hori da. Eka, tipo kaiat, Pega, pipo gaiet. Bilbotex, Bilbotex. Kamisetak egiten digun enpresa. enpresa. Nik eroparitu gehizu bat, astoak rubrikoa. Bai, hori da. Ostra, Egiten dugu horrela, bai. Change. Rollo amistosotan bezala. Amaitza partidu bat. Claro, eta kamisetak aldatuta. Ekarri hori Ostra. zelana, kabo la puta. Ja. Hori esan da zuentzat, eta eskerrik asko Eskerrik asko. gonbidatzearen, eta placer bat. Zuekin hemen. Mantentze dut oraindik, Ikusiko ditu pilota partidu guztiak, a ber. Egon bar zara uda osoa ikusten euskitzenen komentarioak, eta ikasten badakizkit. laster, Badakizkit. Ez dut ulertzen jokoa. Iztegia dut, falta zait misioa, tio. jokoa berez ez da oso komplikatua. Ez daude fuera de juegorik eta horrelakorik. Orduan komplikatu egia, ez da pilota kantxan botatu behar du, eta bi aldiz botatzen badu, tanto. Hori ez eman dio. Gogorra eman behar diozu, eta funciona. Hori da. Ba, ondo, de puta madre. Eskerrik asko. Jarriko ditu komentariotan eskerparetako sare sozialak. Eta itzekin komentatu genuen, eta itxiko dugu orain, saiatuko Zeitorrekin. gara ematen, zurekin, lehenengo aldian, saiatuko gara ematen, asteroko gure saiotan, eskerparetako emaitzak. Jarriko ditugu, momentu bat, Ostra, pues hori egongo... Ezin oroitzen. Hori... Ez nintzen oroitzen, bai, Baietz. oroitzen nintzen, baina oso ondo egongo litzateke benetan. Eskerparetako emaitzak eta kronikaren bat egin nahi baduzue, bai... Baten, igual aldatze dut izen bat, momentu baten. Bai, bueno, hori... Manoli, mitika. Hori zuen artean. Oso ondo, de puta madre. Eskerrik asko. Pues hurrengo arte, izarrituko dugu eskerpareta ikusten. Da ikusiko dugu elkar. Joder, pues nahi duzuenan. Ikusiko gara elkar. Seguramente ikusiko dugu. Hurrengo aste buru arte. Hori da. Horrengo arte. Venga, hor. On giving